Zure esperientziaren arabera, ikusten da joera bat nolabait lanbide berrien artean edo nekazalere mura bultatzeko joera bat, edo zenbait ekimen ikusten dituzu, baikor izate aldera, galdetzen dizut. Ikusten duzu horrelakorik? Bai, badago, baina ez da erreza. Osea, ni baikorra naiz, emango duzet baikorra. Eta badago pultsio bat eta badaude gauzak gertatzen, baina niri ardura handia sorrarazten didana da ze presioetan, eta askotan ze presio pertsonaletan. Gaur egungo egiturak eta administrazioak eta existitzen diren laguntza eta baliabideak uste dut hor buelta handi bat eman behar zaiola, osea berrikusi behar direla eta egokitu. Sortzen ari diren gauza berri horieri tokia egin, askotan ere hor badago alako trampa bat, ez? Existitzen dira bide batzuk, baina bide horiek eramaten zaituzte toki jakin batera, eta toki horretara joan nahi ez baduzu, orduan ez daukazu bide lagunik. Eta orduan, hori, badago pultsio bat, baina momentu honetan errealitatea da asko jarraitzen dutela egoskorkeriagaitik. Eta jente egoskorra badago, gaude egongo dira, baina nik uste hori, eta igual pixkat lotuta ez, lehengo errebeldia eta edo, ez dakit, zergaitik esan behar du zerbait epikoa, ez? Zergaitik esan da izan aukera bat, beste aukera bat bezala. Pixkat hortik dator nire, eta bukatzaren ez? Uste dut hor laguntza, baliabide eta bestelako egitura horien aldetik egongo balitz, berrikuspen bat eta moldaketa bat, gauza asko loratuko liratekela. Gustatu zait epikotasunera, ze behintzat bidea ez da epikoa izaterari, eta zuk ordezkatuak eta ikusgarriak aurretik egin zenuen ikerlan bateko hainbat lekukotza edo testimonioz txertatu dituzu saiakera honetan. Eta emakume aktibo asko identifikatuko dira hemen esaten dian edo biltzen dituzun lekukotza askorekin, ez? Claro, landa eremuko emakume asko nolabait ahalduntze ariketa batean, botere organoetan edo ordezkaritza guneetara pauso eman zuten garaitako hainbat lekukotza daude, denboraren poderioz oso gaizki zartu diranak, ez? Hor jartzen duzu bat adibidez nola ordezkagunetako lehen emakume horiei las primeras machotas edo ditzen zitzaiela, ez? Eta orduan lehendik nahiko aldaparik ez, eta are gehiago zailtzen zuten oztopak. Eta oztopak ez dute izan behar oztopo fisikoak, baizik eta horakoak ere mine ematen dutelako, ez da? Bai, noski, bai. Esan duzun bezala, hasierak horiek, duela 40 urte, hasi ziren, elkarteak sortzen hasi zirenean, azkenean, jendarteko beste eremuetan bezala, ez? Publikoa, ordezkaritza eta gizonen kontu bat izan da. Sektorea historikoki mundu maskulinizatu bezala irudikatu izan da, eta hori elkarrizketatutako emakume askok ere horrela horrekin bat atoz, errealitatea benetan hala izan ez arren. Orduan, elkarteak eta sortzen hasi zirenean eta lehengo, erabakigune horiek, gehienak, guztiz gizonek osatzen zituzten, hor, arrakalatxo horiek sortzen hasi zirenean, panorama samurra ez zuten aurkitu, eta hemendik nire miresmena, eta, ez dakit, emakume horieri ekinean jarraitu zutelako eta bidea zabaldu zutelako, halako egoeretan. Eta esan duzu las primeras machotas, eta nire gelditu zitzaidan hor beste testigantza bat, emakume bati esan ziotela, zer egiten duzu, ez daukazu zer lisatu? Orduan, kontua zer da, liburuan guzti hori lotzen dut violentzia simbolikoarekin, ez? Badela halako emakumeei egozten zaizkien pentsamendu kategoria negatiboak eta kasu honetan desautorizazioa edo desprestigioa. Sistematikoki eta txikitatik lan jarduera espazio batzuek, ez? Emakumeentzako, ez dakit, sistemak desanimatzen ditu gaitu emakumeak lan jarduera edo espazio batzuetan egotera,
eta bestalde animatzen gaitu beste batzuetan egotera, ez? Eta hori da, sozializazio prozesu patriarkal bategaitik, non txiki-txikitatik, modu sistematikoan, hor zirimiria bezala ez, barneratu ditugun mekanismo guzti horien emaitza den, hori, adibidez, ez izatean naturala, emakume horiek erabakitzea erabakigune batera. Erabakigunetan da. Ze oraindik ere desautorizazioa aztari zarela konstante bat bada ere, oraindik ere nekazel jarduera askora joaten babia negozio edo jarduera horri lotutako beste sektoretako edo sektore bereko jendea edo komertzialak edo. Oraindik ere bada zoritxarez konstante bat baserrira iritsi eta gizonarengatik galdetzen dutela, ez? Hor saiakeran hori aipatzen duzu. Bai. Edo aipatzen dute eta zuk ahotsa eman diezu haiei. Bai, nik egin dut hor bosgarailu lan hori. Liburuan jasotzen dira, jasotzen da halako bat, eta baina, esan dezaket, bai dela mantentzen den konstante bat, emakumeak irakurtzea inguruko gizonekiko, bai dira, ez dakitzeinen, ama, emaztea, arreba, alaba, eta hor toki batzuetan, bai generalizatzea uste dut dela arriskutsua, baina hori oraindik ere ematen da toki batzuetan. Liburuan jasotzen dudan adibide horretatik, ez? Zen emakume bat, ganaduarekin eta egiten zuen lan, eta nola duela marka batzuk erabaki zuenean berak horrekin aurrera egitea, belaunaldi errelebo bat egon zen hor, eta asaltzen zirenean, tratulariak eta esaten zioten, zer maja, non dago aita, ez? Edo non dago senarra. Eta berak, ez, hemeni, eta esaten zuen, saiatzen nintzen asaltzen, baina edo zuten ulertzen edo zuten ulertu nahi. Eta edo, etorriko nahi zaita edo senarra dagoenean. Eta esaten zuen, ez etorri zen, desautorizazio total bada hori. Ni egongo nahi hemen bueltatzen zarenean. Baina, kontua da hori, gaurkotasunarena, duela 2 aste ere egon nintzen alako beste lan saio baten, eta hain zuzen, adibide berdina atera zen 2022koa, ez? Nola, asaldu etxean, erosi nahi zutela ez dakit zer da, emakumeak zabaldu batea eta kasu honetan da non dago semea. Ja. Bai.